Ni neuk esangunagan ez dala astuta eukin jolako. Astuta honen gauzok ez diez asten. Norberak Ero, pasak beste goera batzuk isen diez. Eta gerra pasau dauenak, bai izan da, hain gogor pasatzia, azkenien isilien, baina nik nire amaren bizi gerrako denpora, uboko denporak eta horrek, badakit, zera ama horrekin asko gogoratzen da, buruan dugu da. Da asko gogoratzen da. Baina bilurraz ez da azaldu. Da gero ez da, oin dauzen aukerak, ez da, memorizatzeko, kontatzeko, guria desberdina izan da, denpora desberdina izan diez. Represioa berdina, eta uste dut geroa, eta ezinik izan oin gogorra, lehen gogorra, beti izaten da, gogorra, represioa, oso gogorra. Ni zehilen bete daramate kalien untxein je. Eta nik ondinot, enazer rekuperatzen nago, baina eziliket gauza bat kendu burutik. Eziliket presua burutik kendu. Eziliket, denpora guztian nau, handauzenekin. Oin zerrengo dauzen, ni atzo obera joaten ditzen, jonekin, desaten ba, zegan ez dakiz zer, bestian, eta daukot, geratzi izatzu betirako. Gure amai, honek, dana geratzi izatzu betirako. Nik galeku bizi izan dut eta... Behitu, nire amak egon zan kartzelan, eta zauztan gauza bat. Kartzelara etorten zan, 80 urte daukuz, etorten zan kartzelara. Eta behin, zauztan. Ba, berak, ni haitxik, berak errezetan dauela, ze berak kristaua da, ezta? Eta berak errezetan dauela, ni haitxik. Baina ez ni eta gu bosa izpagara ondo eramateko. Baizik, nik handik urtetengo, kartzelatik urteteko, gorroto barik. Eta hori da, hori amak ezagozta niri, baina hori da ondorixo bat bera pasau da bana. Horre baitik esaten dozta. Espadau pasau, nire ama pasau dauena, ero gure familia ito kausagona bernastarri pasatia, hori inok ez dago esango, zez dakixe. Zema sufrimintu dauen. Orduen esaten dut, eta hori bebai, ni gorrotorako, ez dakotela lekuik. Ez dakot lekuik gorrotorako. Ez naz alperri galdu bihar neu. Nik gorroto merezi duen hau, nik jamoni bestotziet egingo. Ez dut bihar hori jenti hori. Nire injarra beste leku baten dauz. Eta gauza asko kontatzeko bai. Nire ama, berak astuta ikuingo dau atzo zer jaban. Atzo zer jaban. Baina, gerran pasau dana, abestixak, zela neure buelta moten dotzien horreia abestixoi, eta beste letra bat ipini. Ez Biba Espainiara, Biba el Solo hori. Ez dakit, zen niri, zango txuet, 63 urte, lau egiteko, eta inoiz ez dut kantau. Baina privilegio bat izan zala, nik usten dut Funkorreko eskolara lorri xo neon ditzen moduen, hori bakarrik da, Baina nire edadeko jentia bebai, Hombre, gaztiagoa baldin bada, hau, desente gaztiagoa, bitxu. Orduan, gure ama eta gure amak eta zuen nahitzak eta danak, handauzen guztia sufritu dauz. Batzuk, da gero amaz pasatzen zata gure familiarekin eta nik usten dut Euskal Herriko familiarekin ere, klan bat ziela. Nebarrebak, Aitxetama. Klan bat. Eta orduen, tio patxi, joan bazan, ara, berdin jastelan izan, baina kontzep hori da gerrako historia bat. Gure tio Enrique, berdina. Gure tio Joaito Txirritxo, kartzelan, berdina, sufrimentua danontzat. Danontzat gure dutzatia handauzen. Familiako argazki jendean. Handauzen guztientzat. Eta gero, ondorixuak, hemen ikusten diez. Hemen ikusten diez zuzenien, Bernastarri.